Emaia 2008 eta 2009 urtetan jaiotako ikasle beasaindarrok osatu duzue, eta hemen bertsoak eta prosa lanketatan aritu zaite. Jon Ordoñezek banatuko ditu sariak. Bertsoen atalean, 2 aipamen sari eman ditu epaimaiak, horietako bat, Ama nun dago elurra lanarentzat, egilea Adei Enparantza Agirre. Bertsoen atalean beste aipamen saria, teknologia berriak eta euskara lanarentzat, egilea Irati González. Bigarren saria jasoko duen egilea Amets Zubizarreta. Egin duen lana gorputza, hemen bihotza han. Eta lehenengo saria, klima aldaketa lanarentzat. Egilea Kimetz Furundarena Agirre. Prosazko atalean, ipuietan 3 aipamen sari eta aparteko beste 3 sari banatuko dira. 3 aipamen sarietako bat, pilotaren misterioa lanarentzat. Egilea Xabier Rauzmendi Remon. Beste aipamen sari bat, Adei Enparantza Agirrek idatzi duen, non galdu dira ametsak lanarentzat. Eta 3. aipamen saria, Siriatik hona lanarentzat. Egilea Itxaso Perez Ormazabal. Hirugarren saria, Amona, nitaz gogoratzen lanarentzat. Egilea Laida Ventureira Sarasola. Bigarren saria, eta Kimetz berriro gora, Juan Mari lanarentzat. Egilea Kimetz Furundarena Agirre. Eta lehenengo saria jasoko duen idazlanaren izenburua, Xake Mate, egilea Lide Urteaga Riaño.